eki nire semea da. Opari bat egin nion semeari eta musikatu nahi izan nituen 3 urte hauetan izandako esperientzia biak. Bizitza dantza bat da eta hori biltzen gara. Alde batetik bestea. Bueltaka. Azken finean ez dela gure dantza ikusten duguna, baina bueno, dantzatu daitekela, arrazoi gabe. Musikak badauka beste parte emozional bat eta bueno, aukera asko ematen dituena. Jendea ezagutzeko aukera, lekuak ezagutzeko aukera, kulturak ezagutzeko aukerak. Hogeiatz proie lehenengo pausa izan zen, Jon Garmeñarekin egindako lehenengo lan diskografikoa. Nahiko diska organikoa egin genuen, gure materialekin, gure soinu tresnekin. Bilatzen genuen hori izan, ez? Gordintasuna. Eki guzti desberdina da, eta bueno, bandako proiektua da, sonoritate ezberdinarekin, eta bueno, nabaritzen da eszenatoki baten gainean, banda horrek kaleratzen duen energia. Benetako historio baten oinarritutako diska da, eta nahiko gordina, baina bueno, berotasun berezi batekin.